Gaurko bilkuran, Nafarroako parte hartze demokratikoaren foru lege proiektua onartu du gobernuak, hau parlamentura bitaliko du gobernuak tramitazioa jarraitu dezan. Parte hartzea gauzatzeko tresnak bultzatu, sendotu eta handitu nahi dituen legea da, hiritarrek parte hartzerako duten eskubidea erregulatu eta bermatzeko esparru politikoan, kulturalean, ekonomikoan eta sozialean. Parte hartzea eta demokrazia modu isolatuan ulertu ezin ditugun errealitateak dira, gizarte bat demokratikoa izango da, eskubideak bermatzeaz aparte parte hartzea handiago eta kalitatezko bermatzen duenean. Parte hartzea gizarteak aspaldi burutu alduen eskubidea da, baina gaurko erregulazioak gabeziak ditu. Aurkezten dugun legearekin konpondu nahi direnak. Hau dira, besteak beste, nagusienak legealdian dispersioa eta zaharkitzea, parte hartzea burutzeko kanalean argitasun eza, administrazioentzat betebeharra maila txikia eta koordinazio eta promoziorako organoa baten falta.